Aitamari izenarekin lotzen baitugu gehienok itsasoko salbamendu humanitarioa. Crowdfunding kanpaina batean ari dira oraintxe bete-betean daude, dirubilketa batean ari dira, eta hemen azpian duzue dagoeneko, ba, dirubilketatein ebali mauzue QR-a, horrek balio du ezuen ekarpena egiteko. Eta den azaltzeko gurekin da Leire Motriko. Aio, Leire, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Mi esker. Dire, zuretzat zer da Aita Mari? Ba, Aita Mari nietzat erreferente bat da. Ni ez nabe ezeten, Xabi kontatako historia, lehen dik, ointze barruen dauela bai, baina Aita Mari nietzako za salbamendu ontzia, ez? Asistentzia ontzi hau, euskalduna, txikia, gure arrantzen txia, baina hausarta. Itxasoratzen zana hori, denok ezetzen guzan misiño hauetan, ez? Itxasoko salbamentu humanitarioari buruz ari gara izketan, eta esan dugun bezala crowdfunding bete-betean zaudete. Zenbat diru bildu nahi duzu, eh? A ber, ba, gu tope-tope jarriogu 1.000 euro, baina bakigu horretara ez gaela heldu bierre. Hau da, apur bet, gida bat, gu minimoa 21.000 euron jarriogu, ba, azkenien erreferente bat izan behar begulako, eta hortik gora, ba, goiez itoka. Goiez, zenbat eta apurbe gehiago, ba, hau lortuko da, kurritie, ba, gasolina. Apurbe gehiago, janaria. Apurbe gehiago, eta holan, apurretan nimetako jendi eta bide bat marketako. Eta momentuz behintzate, gutxiengo hori, 21.000-ko kopuru hori zertan erabili nahi duzu, zertan gastatu nahi duzu? Gutxienengoa, jarriogu referentzia moduen, behar-beharrezkoa dana misiñoan ateateko, ez da, erregaia. Itxasontzako, bilalteko misiñoantzako, konekulatzea egun erregaia, diesela, 15.000 euro inguru. Eta horri gehitu bilako, ba, proiektu eta crowdfunding eta sari banak eta hau finantzatzeko bierdan diruko porua, diesela beste 6.000 euro. Bueno, sari banak eta ipatu duzu, joango gara pixkanaka ikusten, zenbateko doaintzak egin daitezke? Nahi beste, ez dau limiterik, badau betik limite bat, adibidez, ze doaintza konkretu bat nahi izatekotan, ba, minimo bat jarri biogu kostea kubritako eta doaintza gehituz, ez? Baina hortik gora, zu erabakitzen bauzu doaintza bat, minimotik gora, zu nahi duzun beste jarri alduzu. Eta aipatu ditzagun, banaka-banaka aipatu ditugune bali maduzu, ze oso ondo sailkatu eta dauzkazu doaintzak, 20 euro jartzen bali maditu norbaitek, Aita Mariren ilustrazio bat jasoko luke opari, Alfredo Bikondoak egindako ilustrazio bat, ez da? Hori da, gu kolaborazioa itxegu, bai, Alfredo Bikondoan proiektuekin, eta pantaien agertzen den ilustrazioa jasoten da bie. Hori 20 eurotan. Gero, ba, ekoguz, ba, 35 eurogatik kamizetak, gure irudi berria dakarren kamizetak, gehi ilustrazioa sartzen da barne, sortik gora. Gero, ba, ekoguz sudaderak. Hori 60 eurorekin. 60 eurotan, sudadera. Bebai, mediterranea modeloa da, irudi berrian, proiektu berrian parte. Eta gero badeko guz, Salvar la Flota jokua. Salvar la Flota ekarri indiguzu gainera. Nahi badugu erakutsi ezak edo ikusi daiteke kamerarekin. Salvar, edo nola da normalean? Undir la Flota. Undir la Flota zuek bihurtu duzue oso ondo, oso egoki. Proiektu berri bat da, Ogilbi publizitate agentziarekin batein joguna. Eta apurbet hori ironia erabiliz, ba, joku esklusibo hau diseinatu dabie, eta geurekin partekatu dabie crowdfunding kampainoen bitartez. Oso ilusionatuta gauz, egize zan, ideia oso nahi ditu. Hori izango litzateke, 85 euroko doaintza egiten duten entzat. Gero urrengoa, 85 euro, hemen poltsa bat eta sudadera, ez da? Poltsa bai, sosbag, deitze duguna, dala salbamentuko txalupegaz indako material erreziklatuetako indako poltsa bat, gehi hori, sudadera. Eta gero baeko gu beste kit solidario deitze dugu zenak, diesela horrek kombinazio ezberdinak eitien zuek lortu aldo zuen pak bat, ez apurbet presioa hobeto ateratzen dana. Eta gero deko guz esperientziak, ja produktutik at, deko guz, ba hemen Donostiko kofradia restaurantiagaz menu bat eskaintze dugu, bintzako menu bat, eta gero petritegi zagardotegian zeintzako menu berezi bat, kuadrilla bat entzako izango zana.
Eta gero, bikonbota ere badago eskuragai, bai, ezta? Eta bikonbota be baekogu. 200 eurogatik, kasu honetan. Hori da. Bikonbota esklusibak, modelo bakoitza ez da errepikatzen. Bai, eta gero, argi jartzen du zuen proposamenean, doaintza horiek egiten dituztenek, obari fiskalak izango dituztela, ez da, bueltan dirua itzuliko zaiela, esan ez da? Bai, hori da. Askotan, esate oso igual, hau lortu nahi crowdfundingetik at, merki hau, ze hemen doaintza presioen barne doie. Baina doaintza bat izan da, ongasunak urte amaieran buelta egiten jatzu. Eta web horrian ikusi leike, azkenien, diruko puru handia buelte leike, eta ondo ateratzen dela. Azkenien, ez dela kaltegarria crowdfundingen barruen erostie. Nola doaz, diru bilketak? Oso ondo. Bai? Bai. Oso posi gauz, bai. Kriston apoioa eta laguntza sentitu dugu, daramaguz irutikona, eta ia, begitu dan azken aldien, ia 18, ia 19.000 euro lortu eguz. 21.000 euroko minimotik oso oso gertu gabiz. Bueno, eta hori lehenbiziko 5 egunetan. Eta noiz arte izango da kanpaina hau? Lehenengo fase hau luzatze dugu 40 egunetan. Haus. Eta ikuste dugu ea zelandoien eta zen norartino lortu egun, eta ikusten bagu oraindik badoiela doaintzan jario bat etorten, ba igual alda luzotu beste 40 egun. Baina oraingoz itziko gu 40 egunetan. Bueno, ontziak berritzeko beharra ere badu, ez da? Bai. Oso argi eta oso transparente gure gu izan horretan, eta iztegu oso argi zetako izango diezen diru bilketa hau. Eta asko diez ontzia berrizteko, azkenien gure arrantza ontzi zahartza ja urte batzuk dekoz, eta netaren jako. Eta badauz gauza batzuk, ba, sukaldea, komedorra, sistema informatiko batzuk berriztuen behar diezenak. Eta hori ba, bertara jungo zen lortuen bagu diru kopuru zehatz bat. Kasu honetan dirua oberaz erabiliko litzateke 12. misioa gauzatu alizateko. Noiz izango da, noiz hasiko da 12. misio hau? Bueno, ba, gaur esan leike, urtarriak 19 gure tripulazioa berriro bueltetan dala itsasontzira. Orain deskantzun egon diez, orduen 19 bueltetan diez itsasontzia eta ja hasten diez prestetan misioa. Praktikak, tripulazio eta bertako voluntarioak formakuntzak eta holan. Eta ezin dugu esan data zehatz bat, bai egizelako beti dekogula permisuek itzoin behar, suministroak eta holan, baina bueno, urtarrilan amaiera eta otzaien arteko hasieran izan leike misioa ateako dala. Eta ni jakin nahiko nuke zenbat denborarako aurreikusten duzuen misio hori, eta misio horren helburua zein den? Bueno, ba, gu beti misioak bilabete, bilateko denbora emote dutze guz, gutxi behora bera, ba, hori dalako maksimo bat non kalitatezko laguntza eta asistentzia emon leiken. Bilabete itsasontzi batean, olako itsasontzi batean nahiko gogorrak diez, baina bueno, bilabete iratuen duguz. Eta gure helburuak betikoak, asistentzia ematea, bertan Mediterraneo itsasoan gertaten den egoeraren denuntzia presentziala egitea, eta kanpainan erabili egun leloa errepikatuko laguntzen laguntzea. Ba, hemengo pertsonek aporta nahi dabien pertsonentzako erramienta izatea, ez? Orain arte zenbat pertsonari lagundu dio zuen? Ba, asistentzia moduen 1500 baino pertsona gehiago lagun asistitu dugu. 2017-2017 hasi ginela. Eta 17an lehenbiziko misioa, 24an egingo duzu 12. Eta, bueno, laguntza ederra, orain arte. Bueno, aldana, ez, heltzen garenera. Ikusten dugu aita mari jendea salbatzen segitzen duela, eh? Horixe da.